Eskuinaldean, gaueko txandan egondako seguritate guarda bat, tarteka aho zabalduak eginez. Bagoiaren beste aldean, hip-hop musika eta bizi estiloko mutiko pare bat, eskolan piper egin zuten akapika. Eta beste jende arrunt eta sakabanatu batzuk, denak isilik. East River ibaia azpitik igaro genuen eta lur azalera atera zen metroa. Brooklyn auzoko alderdi hartan etxe asko zurezkoak ziren, merkean egindakoak. Baina gehienek zeukaten atzealdeko orubea, bakiar, lore, jostailu edo traste zaharrak edukitzeko lurzatia. Zuhaitz asko zegoen eta gehienek hostoak ihartuta zeuzkaten. Metroa harin zihoan eretzat erabat berriak ziren New Yorkeko paraje haietan barrena eta horregatik, mapa eskuetan izan da ere, arreta handiz begiratzen nien geltokien izenei. Azkenean, heldu nintzen nirera Wilson Avenueko geltokira. Bakarra jetxe nintzen ere bagoitik eta une batez begira gelditu behar izan nuen nora jo bere izteko. Beste bagoi batzuetatik bidaiari batzuk ere ikusi nituen irteten eta haiei jarraitu nien. Trena berriz abiatu zenean trenbidea utxik eratu zen. Inguruko eremua baino niru edo lau metro altuago kokatua zegoen geltokia, eta nere begien aurrean, filmetako plano orokor batean bezala, milaka gurutze, milaka hilobi harri agertu ziren, denak lerro zuzen eta gurutzatuetan paratuak, zutunik, belarmotx eta sarriaren eremu orlegian zain hartuta. Ostosiku eta eroriek denboraren erdoia ziruditen, Most of Holy Trinity Cemetery zen, trenbidearen ondoan alambrezare batek bereizia. Wilson Avenueko geltokia hogei edo hogei tamar urte lehenago Manhattangoak egoten ziren modura zegoen, argi fluorescente horiak, baldosa zuri txikiak hormetan, eta errematxez jositako burdina bezendoak eraikinari eusten. Abe hauen pintura zuria zen berria, aldika errepasatua, eta txartelak ateratzeko makina. Geltokitik erten eta mofak kalea hartu nuen kanposantura joateko. Inguru pobrea zen. Etxe batzuk utxik zeuden, leioak oholez itxita, eta beste batzuetan txatarrerako furgonetak edo autoak. Estatu batuetako bandera ugari. Denetarik saldu eta otorduak ematen zituzten denda baten paretik pasatu nintzan. Gaurko bazkaria rice and chicken, arroza eta oiaskoa, $10 jartzen zuen sarrerako arbel berdean. Gogo pixka bat sartu zitzaidan, baina jarraitu egin nuen. Aurrera xeago, Portlandez egindako eliza itxusi bat zegoen, bunker baten itxurakoa, erabat abandonatuta. Leio gutxi zituen eta hoietako kristalak hautsita zeuden, eta alambrezarea erdoiluta. Ez dakit zer erlijiotakoa zen, baina lotxagarri zirudien hilerri baten onduan eliza bat horrelako egoeran usteak. 100 metro gehiago egin nituen, zabortegi bat igaro eta Most Holy Trinity Cemeteryaren sarrerara heldu nintzen, Metropolitan hiribidea, 80. Hortxe nengoen, Joseba hiltzenez geroztik 30 urte laster beteko ziren, eta urte horietan guztietan kezka bat izan nuen. Hiltzearen modura, nun zegoen Joseba, nun ilobiratu zuten, nora eraman zuten Metropolitan Ospitaletik. Ikerketa lan txiki bat egin behar izan nuen hilerri honetara heltzerako.